Barakaldo, etxebizitza eremu tentsionatutzat jotzen den bitartean, egunero murrizten da etxebizitza duin bat eskuratzeko aukera. Barakaldoko gobernu taldea espekulazioarekin elkarlanean ari da. Inbertsio funts bati bekondoan 639 pisu garatzeko eta dinamitan Gurutzeta auzoan 150 etxebizitza kudeatzeko aukera ematen baitio. 7.000 euron familiak inguru eskatu dute etxebizitza arrazoizko prezioan eskuratzea Barakaldon. Herriko batez besteko alokairea 800 inguruko eurokoa da eta logela batena 425 eurokoa hilean. Hainbat familia barakaldarrek hipoteken, pisuen alokairuen eta hainbat pertsona bizi diren gelen ordainketari aurre egiteko gizarte zerbitzuetan adierazitako zailtasunen ondorioz murrizketak eta etxegabetzeak areagotu egin dira. Etxegabetasun egoerak handituz eta bitartean udal korporazioak horiek guztiak ikusezin bihurtu nahi ditu.